Mi eskerra gartik. Nik, bueno, nik eta bain nik eskerra beren ezkio parkatik eta gero, eta, bueno, eta horrean, horrean, aukera matea betik lan hau adierazteko eta esplikatzeko eta hartzeko bueno, uorden komisio berezio hortan. Nik ere, laburki, esplikatu bizuet gaur egun urgentzian, lanean ere gerona, hogeita mar proiektu oso importa, oso garrantzitsuenetan, oso garrantzitsuetan hiru lurralde izatuetan, bai Gipuzkoa, bai Bizkaia eta bai Araba. Guk azken finean ikusi dugu hemen hiru lurraldeetan eremu asko dagoela arriskupean, gutxi gora bera 100 bat, horietatik guk aukeratu dugu 30 importanteenak, garrantzitsuenak, arrisku handiko arrisku handienak eta horien artean Getxo dago Kobela ibaiko proiektu hau da. Gero esan dizuet orain arte bi ekintza, bi lan egin direla oso importanteak, bat Salsido inguruan eta bestea Jolasen inguruan, negoldean inguruan. Zazidukoa bukatuta dago, eta bestea, nagirunak ilikoa bukatzea dago. Horrekin, hobekuntza nahiko nabaria ikusi dugu, ze azkeneko ugoletan, bai 2010-ekoan, 2010-eko ekainean, eta bai azkeneko honetan, guain azarroan gertatu dagoa, ikusi dugu hor hobekuntza nabaria izan da. Baina eta gusuz ere, guk usen dugu, hor urrengo fasea ezin bezkeko dela eta oso importantea. Hale dira, fase hori da Romokoa. Alkatek esan duen bezala, Romoko lana ezin bezkeko da. Gaur egun Romok badu arriskoa, Romok berak badu arriskoa. Eta neguri lan bilde inguruan ere, Romoko estalki horrek behar duiten du, edo egiten du, edo zera oso garrantzi handia daka negurilean bide horretan zeintzako behar bada gaur egun estalkiak nolabait topo egiten badu, tope egiten badu goraka behar bada urak hartzen du metro eta piko, 1 metro gehiago hartu eran eta horrek, bueno, suposatzen du horrezko oso oso handia erdu. Horregatik, gure, oza, guk ikusi dugu urrengo proiektua Romoko izan behar dara, eta horrein behar da, lan oso handia, gero espiritu dugu zuet, laburki zer egin behar da, no? Eta horrekin lortzen dugu, bai Roma, eta bai neure langile eremu horretan, lortzen dugu, gutxitzea arrisku hori, eta 100 urteko uholdea ez du impactorik egiten etxetan eta etxe bizitzetan eta bar. Eta horrekin lortzen dugu, segurtasun oso handia. Gaur egungoa, baina askotan handia. Gero ere, urrengo fasea da fadurakoa, alkatek ez esplikatu duen bezala, horre zeinbait ekintza egin behar diren. Horrekin ere lortuko dugu, bai faduren inguruan uholdeen arriskoa gutxitzea, eta gero Salsidun ere nabarituko dugu hobekuntza oraindik ere handiagoa, gaur egungoa baina handiagoa. Eta nolabait esateko, Romoko errekaganeko da, Romoko lana urrengo urtean hasiko da, oain proiektua presto dakagu, behar da urtarrilean presto dago da, gero informatzen dugu egin behar da, zenbait tramite, lurrak lortu dira dira eta berta bat, baina guk espero dugu urrengo urtearen erdikaldean obrak lanak hastea. Eta espero dugu baita ere fadurako obra hori 2013an hastea ere.